Batzu ze Arkadiataz? Gogoratuko naz ba. Bai, zelako uda pasatu gendun, Ja, baina oso politxak, Politxe. momentuk. Ni batzen ez Urgulen ez dakit? Urgulen ensaio bat egin Hori, gendun. Urgulen ensaioa. Eta gero grabaketan... Balbemendi egin zen lekuan, ez? Bai, ostras. Oi hartzundik junda... Bai, zelan zekoan izena. Oso leku polite, Bai, zoragarrian behian artikutzan. Artikutzan. Bai, bueno, zoragarria esan. Maitagarrian papera egiten, akordetan nazu. Olaria. Nizkan olako, bueno, danak genitxun olako belarrik. Olako sasi baten moduko bat, eta olako atzaparra batzuk klik egiten. Bai. Eta gero zuk egoak zenitxun. Bai. Eta hortxe gelditu zan. Zoragarria, pelikula, ez? Pelikula polite. Batera lan egin genuen lehenengo aldi, ez da? Nik uste du bai, ez. Bueno, jagoen kale egina genuen ja? Nik uste ez, ez? Bai? Ez da? Ja, nik ere ez dakit. Igual bai, nik uste du gain kalen pixkat. Baina zu igual aktore. Igual ni aktore, hori da, eta gero ja zuzendari. Eta zu goen kalen hasi zinean? Ni goen kalen... Hasi-hasieran, ez? Hasi nintzen, 89an igual. Egon nintzen pare bat urtez, gero kanpoan egongo nintzen beste 5 urte, eta gero barrio deitu zidaten, deia komisarioaren papera egiteko. Ja, hori superra ondo itentzen du da. Eta gero jarraian, igual 11-12 urte jarraian, o 10, naz akordatzen, oso txarranaz, ni denbora kontatzen. Eta akordaten naz batera, bueno, gutxi eukin gendula aktore moduan batera, baina gero zuzendari sartu zinen. Bai. Eta zer, hori nahi nizun galdetu, zelako esperientzia? Oso ona, oso komplikatu hasieran, zenein neon, bori aktorek zuzentzen balbemendilen aipatu dugun horretan jabikin, eta guatzen ez behak esan zilata, ze Goenkale, eta esan, bueno, Goenkalen bai, baina Goenkalen sartzeko ja, barronka handiagoa izan beharko nuke, aktoreak zuzentzeko ja, olako esperientzia batek enukan Bentaberrekin. Bentaberren egon ziren zuzendari? Garbi eta gu binen aktore zuzendariak, eta gero zegoen Joseba Garriazabal. Beraz zala, zuzendari, eta horren karonek aktoreak zuzentzen dituen, da gero jun itentzian platora, eta ja ezin honek gehiago ezer egin, nire nahi nun ja erronka handiago bat. Eta guatzen ez jabiri hori esan niola, nire gustatuko litzaidakena da, ikasten jarraitu, eta nire karreran aurrera egin, eta salto kuantitatibo, kualitatibo bat eman. Eta, planteatu zuten bere laguntzaile izatea. Eta gero ja bera hasi zenen Zorion Perfektua pelikularekin, gatu nintzen zuzendari. Eta ze aportatzen dio aktore izateak zuzendaria izateari, eta aldrebez, ze ikasten du aktoreak zuzendaria izatetik? Bertela, Ez, oso erresa da. Aktore izateak zuzendariari, aktoreak hobeto ulertzen dituzu, barrutik hobeto sartu zaitezkenik uste dut, nire kasuan bentsat horrela, nire oso erraza eta naturala egiten zait aktoreak zuzentzea. Hor kolokatzea oso gauza normala da. Eta oso ondo ulertzen dituzu, beraien zalantzak, batzutan ematen du aktorea bakarri dagoela hor, hitz egin, eta aktorea dauzkago 1000 kezka, galdera, urduritasun, ez? Eta zuri zuzendari bezala aktorezearen ditik oso normala iruditzen zaizu galdera horiek erantzun beharra, bere kezkak, bere gaizkiatea da, ondoatea da, aktorea hor dago, baina ez da bakarrik. Esan eta sentitzen ditun bat, baizik eta pertsona bada, profesional bada, berak ere jakin nahi du gauzak nola doazen, eta zatika agarra batzen duzunean, importantea da aktorearekin da zuzendaria elkarri informazio hori edo sensazio horiek transmititzea. Eta gero, behin zuzendaria izan da, aktore paper hartzen dozunean, oso ondo ulertzen dituzu kanpokoak. Oso ondo bisualizatzen duzu kanpoan dagoen soinu teknikari hori, kamararekin dagoena, argiarekin dagoena, eta hobetu ulertzen duzu beraien beharrak, beraien denborak, ez dutela beti zure denbora eta behar berdinak, eta ez dakit, ekipoago sentitzen ez ni. Ni kanpoan egon izenetik, horren juten izenen edozein grabaketetara, daukat percepzio irekiago bat bezala besteen lana gehiago sentitzen dut. Beraie gabe ni ez nezela zer. Ez nago bakarri nire personajea, nire testoa, ez da esaten horrela daudenik, baina horrela, nire kasuan irekiagoa. Zu, sentitzen zera aktore telebistan? Aktore telebistan, ni telebista, medio moduan, ez dut inoiz asko maite, ez dut,
ikusi izan ditut gauzak, baina, bueno, enau zoratzen. Gehiago gustatu izan zaizkite bai zinea eta bai antzerkia gehiago. Baina telebistatik asko ikasi dut. Ematen dizkizu tablapilo bat, kamera baten aurrean, gero zinean oso baliogarriak direnak. Ez dakit, martxa bat, velozidadea handiz egiten da lan, eta emaitzak izan behar dira alik eta hoberenak, ez da? Eta, bueno, sentidunaz, ondo. Nik uste, kontrolatzen dudala apurtxo bat medioa, erronka handiagoa da niretzako antzerkia, adibidez, eta komedia bada are gehiago. Baina egin izan dituzu negoatzen ez, kanpingaz edo, Bai, kanpingaz eta kontxu lapurzulo egin genuen kontxu audiozolarekin. Zuzendari moduan enaz ibili. Igual klaseak emoten umei eta bai, zuzendari moduan segula benaz ibili. Baina erronka bat iritzu zaizu, gustatuko litzaizuke? Erronka, bai, da ardura. Ardura, ja. Nik ez da egite, peti petzo izan dut oso txartu agintzen dudala, agindu edo bideratu edo... Bai. Ez da egit, ez dute inoz proba egin. Ezken ikuste diferentia dela, ez? Badi ez da, antzerki baten zuzendari balimazea, azkenan zuk sortu duzu obra, aktoreak, ensaio prozesu guztia, hor daukazu ardura hori, aginte hori. Goenkale batean da, ekipo pila bat daude, gidoilariak, realizadoreak, produkzio guztia handi hori, aktore guzti horiek, hor zuzaude pixka bat gehiago taldeak, eramaten noski daukazula zure bizio, baina ez da zurea, da ekipo batek daukan bizio bat, ez, agarri dagoela, hori kontatu nahi dela, eta makinari honen barruan kontatu behar dela. Horretan igual kapitaina izati da... Edo ikastea beste batzukin ere liderazgoa eramaten, ez? Ez dela zurea bakarrik, nik nahi dut hau eta guazen zer igual da gehiago nire pelikula bat, baizik eta hemen ekipo lan bat nola denok entzutean. Bai, hori da ikasi nuna, eta gero plazerra, ez? Gidoilariekin egoten, realizadorekin, hori izan zen ikusten lujo handina Goenkalek zeukana, ez? Olako ekipo handi batek. Baina Madrideko telebistan ere, olako ekipo handitan lan indezuzuk, ze azkenengo esperientzia handia izan da zuria, La Casa de Papelekoa. Oso ekipo handia da. Polite bezain gogorra, esan behar da. Ordu pilo bat, gaina etxetik kanpo, utzi behar dozu zure etxeko gozotasuna eta beste leku batera joan, ezagutzen ez dozuna, ez dozu jendea ezagutzen, ez daukazu ezagunik. Eta karo, ni pertsona moduan horrek asko babesten nago, ni oso gustora nago hemen, precisamente horregatik jendea ezagutzen dudalako, eta familian, lanitea familian, iaia. Eta han, ez duzu inor bezagutzen, zauz, bakar. Pentsatzen detan ere pinengo dala nahiko erraz, ez? Gero, konturatzen zara dala. Familia horiek bere ala sortzen dira. Sortzen dire. Eta alde hortati oso gustora ibilinaz, oso gustora. Lan oso gogorra. Gogorra? Zer Goenkale eta gero gogorra esatea? Baina Goenkalen akordatzen, iruretarako da etxera joaten ginela, ez bazegoen egeren bat, hortik kanpoan grabatu behar gendula. Baina hemen, igual 12 ordu jarraian, goizeko 6etatik, arratsaldeko 6 edo 8 arte, karabana guztiak etxera joateko, eta konturatzerako gaua esan, eta gabeko urrengo eguneko ikasten, eta ganera gauza potoloak eta pisu handikoak. Eta eskatzen zizkizuten gauzek testu, holako testu potoloak, bitxu antzerkian igual emoten dozuz pare bat hilabete, holako testu ondo prestatzen. Egun este batetik bestera, eta estresa handia, nik amets gaiztoak eukiten nituen. Horren kontu. Zema demora gontzinen grabatzen? 6 hilabete. 6 hilabete horrela, ritmo honetan? Horrela. Eta gero aste buruetan batorten nintzen antzerkia itera. Ze, karo, baldintza moduan nik esan, nik errespetatu behar doztazu ez boloak, antzerki boloa, zenietzako hori oso importanti da, deko kompromesu bat, baietz esan eustien eta horregatik hartu neuen. Ze ezetz esan eskero, eneuen hartuko. Zoragarria da, Kuaderno zure nire iruditzen zait, oso lan nona. Eta egin gendun lana handia, tripetatik ganera, eta pare bat hilabetez, eta orduen, dana ustea Madrilera joateko, Antena 3-eko,
serie on batera egie da ona, oso ona, baina, ostras, bestetik, ni ika taldeagaz beti bilinaz, eta badauz hor lotura hundiak. Bai, loturak eta ardurak, esan nahi dut norbaiten konpromezuak. Esate oso agurtzan izorra jarri du hor bere... Ja oso aurreratuta, estrenatuta, bolo pilo bat martxoan, eta nik ezin dut hau itxi, ezin dut. Eta soroen moduan ibili nintzen aurrera eta atzera, kriston logurea pasatzen, baina azkenean initen dozu. Esaten ziaten nango, Euskaldunek, zelako laniteko kapazidadea daukazen da. Nik ez da egite Euskaldune izateagatik, ez da egit, ez da, bakizut prototipo horiek bezala. Baina, nire aukera izan da, eta oine apetxugar, esaten dana. Bai, gaina egila da, profesionetan, hor badaude topiko batzuk, ez, artistak. Eta gauza bat egiten badegu, eta ni bintza seguru nago zuk ere bai, ikusi zaitu, eta lana. Edo lanik gabe gaude, eta horren sortu egiten dugu, eta horren ere lan pila egiten dugu. Edo lana ateatzen da, bat txampiñoia bezala, bat abestaren ondoren, eta lana. Eta ze amorrua, zezer, ezetz... Esan behar ganean, ja. Ganera, hemen... Nik ez dakitzu, ezetza asko bota esan dozuz? Esan ditut batzuk igual oso delikatuak. Esatezuna, momentu honetan aukera hau egitea, telebistaren ordez antzerki aukeratzea, nahi ere hori tokatu zait, eta trepetatik atatzen dian gauzak dira, esatezuneko hau peleatu dut olean amameten adibidez, ez? Ume auki berria, eta prozesu guzti horretan eskubideak lortzeko euskeraz, zugarrezko borroka egin unik. Eta azkenean, autoreak berak, bere agentearen bidez, baimenduzun, zeukaten eskubideak erosita, Fila 7 edo Madrideko itako agentzi teatroko handi batek. Eta etziguten baimena eman nahi, bereiek zeukatalako gazteleraz. Eta nik esaten baina euskeraz bakarrik egiteko eskatzen dut, ze badakit beste ezin dudala egin. Eta obra zoragarria da. Eta azkenean baimena iritsi, eta batean telebistan aukera bat atera, eta esan, oleanarekin egiten dut apostoa. Gero etorri zen telebistako beste aukera bat beranduago, ez? Baina hori apostu horiek oso momentuan gaizki pasatzen zu, esatez gunditen nahi naiz, gaizkiten nahi naiz. Bai, momentu latzak pasatzen dire. Bai. Eta gero beste garai batzutan zeuzo lan, eta etorten den guztiri baietz. Nik behintzatu lan ez bada bai, olako gauza ez delikatua irakurtzen dozule eta zatozu, ez dut nire burua hemen ikusten, baina... Ne pasat zaite, oso gutxitan, niri korto batekin, zagan normalke gainea kortoak eta asko gustatzen zaizkidialako oso esperientzi laburrak, biro gunetan egiten duzu, jendea ere probatzen nahi da, bilatzen nahi da, eta zuretzat ere personaje igual ezberdinak ematizkizute, ez? Profesioak ematen ez dizkizunak, aukera ematizute labur metrai hauek. Eta goatzen ez batean, violentzia zala eta ezin nula. Ikusten nulako, eta ni normalki ez daukat arazorik, egiten dut edo zara gauza, esaten personajea da, ez dut epaituko pertsonaia eta historioa. Baina kasu horretan, itentzian oso zaila ite zitzaiken, nola zegoen kontatuta, iruditzen zitzaiken, ezin un separatu, olatz, eta bere burua, eta olatzek etzun hori egitea nahi. Iruditzen zitzaion okerra, historia hola kontatzea, denetari kontatu behar da, eta bakoitza bera kontatu behar du, ez? Baina kasu horretan, ezezkoa, gainera hola esan nion, ezin den nire burua libre utzi hori egiteko. Eta, pospozik, oso ondo ulertu zuten, bazuten ja beste pertsona pentsatua, ez egon arazorik, ni nintzen problema, ez? Esaten nola esango die. Ni baten, akordetan az, deitu ziatela Ariel, bagizut, detergentean casting baterako, eta, langabezian dengoen, eta, bai joango naz egitera. Ostras, ailegatu jaten, separata, matxistada bat, zonen, deitu telefonoz, eta, esango diete egia, hau ez dut egingo, karo, castinga egiten baduzu gero, konpromeso hartzen duzu, eta aukeratzen bazaituzte, holako gauze bat, nire semeari galtzontzioak garbitzen dizkiot, holako... Gauza batzuk delikatua dira. Gero ni politikoko gauza bate bai, kanpaina bateako publizidade gisa, baina ez dena, karo,
olatz, nahiz esanet, ni herri txikia gehan bizi geha, ez? Eta 30 urte nago joa jalanian, zorionez, barru ni partido politiko bat ere alde jartzen banez, ni naiz personaje bat jende askorentzat. Ez naiz ere munduko ezagunena, baina bai nahikoa esateko bezala olatzeko honen kanpaina indurrun. Ni neuk erabakitzen badet kanpaina bat egitea bagingo dut. Baina ezin dut egin personaje badalakoan, ezin dut. Herri honetan ez, egin dezaket, ez dakit Islandiako kanpaina baterako, ez? Boto eman dezala jende guztia, gozan neutro baterako, ez dakit, baina besterako ez dut uste eskatuko zeatenik hori, baina uste diala nire bizitzako ez hola fuertiak, bai, dianak bizteralak, ez, atatzen dianak leku horretatik, ez ezin dezulako, beste lan batengatik. Bai. Zezua, hasi zinean, antzerkiarekin ere bai, ez dut telebistakin hasi zinean. Bueno, nik ikasi nuen antzerkia, Basauriko antzerki eskolan gaur egun itxita dagoena, udalak itxi zeuen, tamalez. Olako problema batzuk egon ziren, konpondu ez zirenak eta eskola barik gelditu ginen. Eta lastima handiaz esan, guretzako eskola hona eta gainera motoreaz iten ziren gero antzerki, kale antzerki festivalak, udan, hau besti esan motorra herrian, eta gelditu da ordutik, eta apur bat, gure herria, Basauri. Ikasi nuen hor, eta hasi kortoak, igual hasi nintzen, kortoak egiten arte ederretan. Eta gero arte ederretan nengoela, Iban, mutil bat ezagutu nuen, telebizinorako gauza bat idatzi zuena, agurro, lentzero agurro lako gauza bat. Nin beragaz, pare bat korto eginda nituen eta zantzidan. Hau aterazkero, ni proposatuko duzu izatea protagonista. Eta alan izan zen. Eta ordutik deitu ziaten gero ikusi ninduten eteben eta deitu ziaten pausokakuek Goen kalerako. Guantxak ordatu naiz, ez dizu dala zorionak eman edo esan errementariko personajeagatik. Ikusi zu errementari? Hombre, baina zoragarri eritu ze personajea. Eta pelikula ere bai, ez egila da bezpera nula. Kaska. Baina oso polita da, eta gaina iruditzen zait, hau zuzendari bezala esango nizuke, oso ondo arkitu diozula puntua. Zemate jozu, ez dakit nola esan, kasi Monty Pythonen toke bat, ez? Dago hortak bat, oso polita. Oso ondo harrapatuta dago. Zuzara, holako emakume bat, bakizu latzak. Bai, baina gero komedia, ez? Latza, baina komedia. Eta horri daukazu harrapatuta tipo bat, bueno, ikusi nuen lehenengo, asinezan parrez, eta esan, joau. Nik ikusi nuen eta ireia amazin dodan. Oso aktore hona zehala, eta zu zuzentzea placer badala, baina hori ikusi nuzunen, esan, jo, haine, ze hona dan, ze politiaz, bai, egitan. Jo, oso ondo dau pelikula. Oso ondo, oso erraz ikusten da, eta ondo dago eginda, dauka luk bat, eta ambientazio bat, eta... Eta hundila ikusi duzu. Hundila ere, bai, hundila zoragarria da, hundila gainera da, gehiok esaten dute, pelikula asko, pelikula baten barruan, ja ikusiet bi aldiz, eta oraindik ere uste dut gehiago disfrutatuko nukela berriro ere. Ez nolako disfrutatu, beste gauza du, hain onak dira, hain zine darra egiten dute, hain dira ez, zineastak, eta gero aktoreak ere oso politiak daude, eta aukera... Bagabiz joia gauza gehiago egiten den, eta... Bai, ez, hor behar dugu... Eta ditzen diguten. Bai. Bestela guk sortu guibilian bezala, webseriarekin, ez, azkenean. Zu, karo, hori ez dizut galdetu, baina zelan... Ba, ongi. Webseriarekin, homofobikak. Impulsoak, beti bezala impulsoa jarraitzen horren antzerkiarekin egia da, oso erraz etorri zitzaigula, Amaia Lizarraldetani. Gero dago Pedro Fuentes, Jose Racamacho, Xabi Perurena, azkenean Goenkalen hor egindako ere talde bat, ala nola behartzen, azkenean behar duzu kamarak, behar duzu realizazio, bueno, behar da, nahi bizan ezkero, baina gune genuen gure erara egin, ez egin, algenuen oberena. Dirurik gabe, autofinantzaketan, auzolan artistikoan berriz ere. Eta horren, depeetan oso luzea izan da, zekaro, algenunean egin behartzen, 6 atazizkigu, eta ja horren txilego ditugu bi atal daude ja sarean, eta jongo da polika buenatarako gongo da pakosoa. Durangon erakutsiko dugu osoa, jende aurrean ere bai, eta bai, esperientzi asko ikasi dugu. Formato berri bat nola egin, eta iruditzen zait gainera, hori ja ez niko, ez Zentral Komediko Nuriak esaten zu, Nuria Martinezek, Bilbo nola gongeran festival batean, nazioarteko festivalean, esaten zu, ez da
batzuk zatu, eta etorkizuna da hori, ez da oraina, ja, iragana da. Osa, webseriak, ja, Europa edo Amerika edo Asiari begira, ja, berriz ere, arrastaka igoko gera makina horretara, ez? Baina Euskal Herrian ikuste dut dela, profesioa da bizi dugun, sektoreak bizi dugun momentu zail honetan, aukera politz bat, talde txikian, gorroak bezala planteatu daitelako, eta nik uste dudalako ere, badagoela hor interes bat, nola alak ikusentzunezkoa piztu arazteko. Eta sinesten dut goitik ere badagoela, goitik esan nahi dut, gure dirua gestionatzen duten erakundetatik, ze batzutan badiru goikoak dira, ez dakit horrez ez, azkenan gurekin lanean ari diren edo guretzat lanean ari dira, ez? Eta ikusten dut, sentitzen dut badagoela palpito bat, eta, bueno, eingo ditugula gehiago denok. Nik uste telebista ikusteko modu aldatzen ari dela. Bai. Ez telebista, okertu naiz. Serieak, istorioak, pelikulak. Karo, norberak nahi dauka aukera nahieran bezala, zuk nahi duzunean ikusteko zure produktua, jatzaude ordutegi batean, bueno, gaur astearte badago jendea baietz, zerritualak ere politak dira, ez? Astearte gauean, edo zinea jungo gara lagunekin, astazkenetan, hori politia da. Baina telebista bezala konsumitzeko produktok ikusentzunezkoak ja ez da modu bakarra. Dau plataforma handi horiek, Netflix, HBO, ez dakiz. Bai, eta zuzeuk, bai, esartzetzea esterminen bidez edo, hautatzen dezuzu nahi duzun produktua, eta enbeste kanal eta enbeste aukera dauzkagu, hor dagoela, ez? Eta oraindik jarraitzen dute audientziei begire? Telebistak, bai. Gure telebista bentsat asko begiratzen ditu audientzia, baina kanpokoak ere bai, ez? Zeni badakizket serie batzuk, pribatu, kate handi hauek, kendu dituztela horrela audientziengatik. Edo egunez aldatu orain hau La Casa de Papel, hasi dira ematen azkenengo denboraldi honetan astelenetan, orain aldatu dute, ez dakize Gran Hermano egunez aldatu, bueno, ari dira alkarri kompetentzia, ez dakit, baina gero jende pilo batek ikusi du hori plataformetan, edo orduz kanpo, edo nahieran, edo ez dakite hemen Euskal Herrian alde hortan. Bueno, momentuz, produktu gehioen behar da, ez? Hori espero dugu, bastante eskaz. Nik ikusten dut, nire percepzioa da, aspaldien ez dut ETV zapaldu. Baina ez dela, lehen, gauza pilo bat iten zirela. Telesaio pilo bat, eta orain... Pila bat, momentu batean Goenkale egiten bazan, Goenkale ez zeuzkan bideoido hiru batera, ez? Eta ez pasan serieak, zidan fikzioko DBH bat egongo zan, oazemak bat egongo zan, zer nola fikzioa eta saioak uztartzen zituzten produktu asko. Ez bakarrik serieak, seriak egin dira, pila bat, eta onak. Horregatik hori dena... Eta zer, ez dakit. Gertatu da, nik uste dut, dirua krisiak harrapatu dula ETV ere bete-betean, daukaten dirua behar dutela beroien etxea eta programa horiek egiteko, baina fikzioak behar ditu diru sarrerak, beroien hitzetan ez daude. Hor nire iritzi personala da, lortu egin beharko da, jarri egin beharko da, ze sektore hau nahi badugu martxan jarri, gure identitate kulturala fikziotik ere, liburutik egiten da bezala, edo zinetik egiten da bezala, nahi badugu uztartu, jarri egin beharko dugu, bestela jai daukagu, ez? Baina guztetu hori intentzioa, asuntu garbi bat egon behar dela, ez? Hau ez dakit oso ondo galdera edo gaia nola planteatu, baina emakume moduan zuk diferentziak igerri dituzu edo zailtasunak profesionetan, bai zuzendari moduan edo aktore moduan emakumea izateagatik nik neuk ez dakit sentitu ditudan zen, ez ditudan mugak ikusten eta aurrea joaten naizen, pentsatzet egon didala, ni jakin gabe. Baina nire adiez, oso entzutun duan bakoitzen soldata ezberdintasunak daude pentsatzen dut. Eta gure hartan ere egongo da? Ni bepat bardin edo, baina nik ez dakit baina. Oso flipante egiten zaita pentsatzen dut baietz, egongo da, leku guztitan dago. Baina iruditzen gure sektoren ezinezko bat bezala, baina gero ez da egia, gero ikusten dugu, orain bakizu hemenen nagola juntan ere sartu, eta juntakide bezala, eta asko pentsatzen dugu horri buruz, emakumeen ikusgarritasunari buruz, gure profesioan, bai, artestenikotan eta zinean, eta egia da, podereak eta erabakiz haundinak hartzen dituzten lekuetan gizonak daude. Emakume zuzendari gutxiago daude, ekoizle nagusi edo,
gutxiago daude, orduan ekipoetan emakume gutxiago da, orduan pentsatzen dut baietz, badagoela horrelako tendentzia bat, leku askotan emakumeak sailagoa dutela sartzeko, batez ere teknikako ofizioetara dedikatu nahi badute, edo ardura gorutz badoaz, baina nik neuk ez dut sentitu, gainera nik naiz sortzekoa, orduan, langabezian nagon bakoitzean, ja, zerbait sortzen dut. Nik bai igerri dut. Saltxan batetan sartzen ez, koproduzio bat egiten dut beste antzerke konpainia batekin, bueno, beti egiten dut, ez, aurrera, zuk? Nik igerri dut, oin, adibidez, antzerkian gabiltza, ika, kuadernoa zuri, bueno, 3 emakume, holtza gainean. Eta lan gehiena egiten dugu azaroan, eta martxoan. Eta martxoan. Eta emoten du, hilabete horiek bietan egin behar duzula lan, eta beste guztietan ez, segatik emakumea zarelako, eta emakumeei buruzko historio bat kontatzen dozulako. Eta bai egerten dut, etiketaia segituan ipinten digutela. Honek, zuzendari honek emakumea da, eta karo, emakumeentzako zine egiten du. Hori gizonen kasuen ez da gertatzen, gurean bai. Bai, etiketak badaude, eta gero lehenguan enginean, mama inguru zoragarri bat egontzan zine lekitiokoan, ez da? Bai. Lekitioko zine bileran. Eta horratatzen zen, Aurore Turrio zen hitzek, asko lagundu gintute mai inguru ura eramaten, eta berdintasunaren begira da, ez? Ez hainbeste igual, emakume gara, biak feministak, pentsatzen dut guretzako hori naturalena da. Batzuentzako arraroa da, guretzako hori normala da, nola izango zea bestela, baina berdintasunen begira da bai dela beharrezkoa, ez? Eta emakumeak edo gizonezko jarri dezakete hori. Baina zoritxarrez, gaur egun esaten genean, gazte horiek rolak errepikatzen nahi dela, eta ez beti honenak, ez, genero ikuspuntutik, eta produktu batzuk, ikusentzunezkoan, serie batzuk, estatu mailan ere bai, hemen gutxi dago aztertzeko, hori ez dutela egiten, ez? Eta rolak berriro ere bueltatu direla matxismo horretara, oso estereotipatuta dauden gauzak, zatarra balin bazera ez dezu ligatuko, baina gauza batzuk gezurra dirudila oraindik ere daudela gure egunerokotasunean, ez da? Gure. Ero adina, eizen behar zara argala, ia top model eta gaztea. Eta kanon horretan, eta gero, ikusiko dugu, igual interpretazio kursuren bat egin baduzu, eta moldatzen bazara, sartuko zitugu edo non, bardin dozku, erdipurdiko aktorea bazara, baina horren guapa zara. Hori beba dago. Hori sobre baloratua dago, edertasuna, ez? Edertasuna. Eta ez ofizioa eta ondo jakitea zeurea, ez da, bantzesten. Eta edertasuna, barneko edertasunari kasu handirik egiten. Eta ez garrantzitsua den hori gizarte sano batentzat, ez? Gure ingurukoentzat eta guretzat ere, bai, guztia perfekzio eta horren existitzen ez den perfekzio horren bila egon behar den gizarte horrentzat, ez? Alaporai, gure historioak edo nor kontatu dezakenak eta importantena da zuzeu, ez? Bai, eta mugarik ezi pintea, ez? Jo, karo, eski adin batetik aurrera zailagoa da, hori geure buruari esaten badiogu, desanimatu ingo gara. Ez hori bakarrik, lehengoan aipatzen zuten, egon ginean horonan zoragarria egontzan, goien aretartean zebilen, ikusentzunezkoei buruzko enkuentro batzutan, ez? Eta zeuden Finlandiako eta Noruegako aditu batzuk emakumeak, azkoak haiek ere, eta aipatzen, ez? Eske ikuslego potentziala handi bat ere adin batetik aurreragoko emakumeena da. Eta bere dituzten interesak ere hor daude. Horren zergatik mugatu historiotxoak bakarrik gaztetxo horiei, noski behar dirala gazten historioak. Eta 30 urteko bat igual, gazten historia interesatuko zaio 60ko bati ere, berare gazte izan dalako. Eta 20ko bati ere igual interesatuko zaio 60ko baten historioak, bere amona, bere ama, ez dakizer, bere norbait ikusten duelako horrez. Azkenan unibertsalak era gure maitasun eta gure behar horietan. Bai. Egia da. Zelako rolloa daukogun, Jarraitu aldugu, arratzak kafezito batekin. Bueno, urrengoan ere berriro elkarrekin lanien topatzen zaigu. Edo bestela asmatu egin jarko. Zuzen nuke egin? Nik egingo neuke, sorginei buruzko historio bat, zugarra baina ez... Ez inkisizioare. Hortik kontatu, beste leku batetik. Beste leku batetik. Zelango izan da amengo
emakume, ez da, euskalduna da, aspaldi, da, ze galdu dugun, ze irabazi, ze, ez dakit, hortik, holako, ez oso berez historikoa, baizik eta historio bat barnekoa. Ze zorgina azken finean da sortu egiten duena, hau da gu, ez da? Horri buruzko zeo zer ingo neuke gustora. Bai antzerkian, bai telebizioan edo... Edo baita zinean, edo webserie batean. Edo webserie batean, hori da. Eta, bueno, lauleku gutxinez baditugu. Bai. Topatuko gara, seguru. Ojalá.